Arranca la gira sedientos de cumbia, cumbia, cumbia. Bueno, horrelaxe, bira abiatzen dela, hori da diotena, bueno, abian badaude, eta bien de sed diskoarekin segituz, de kumbia taldekoak, hemen, bueno, diskotik eta orainera aldaketak ere egon dira. Bueno, eta gurekin daude, azkena, sartu direnak, Itziar ustez, eta Iban Martin, edo Durruti ez egin dola esan beharko dugun, kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, amen, hori, esauzun bezala, azken sartu gareno gatoz pixka defendatzen. Taldeko euskaldun bakar gara, besteak adero euskaltegira apuntatzen badira. Horren korrikaren olatuarekin, eta ez? Bueno, ez dakit, Iban, Durruti bezala aurkeztu hartzaitut? Bai, bueno, nire ez izena produktore eta munduan abil, eta Durruti jarri zidaten edo neban, ni bizkaitarra naz, nabarituko zuen. Euskaratik, holako nazte bat egiteot, holako kasuetan, baina bueno. Hemen aparroan, Urrutitik natorre, orduan, de Urruti, bizkat, Eira. Bueno, Urrutia lekeition kontu zabizen hori, Bueno, hemen kontua da, bueno, seientuz de kumbia, Iruñerrian sortzen den talde badela, zuek azkena sartu zarete, baina talde bera nola abiatu zen? Nola sortu zen? Ba, begira, badago Iruñan kalean abesten zuen Marti izeneko mutiko bat. Matias, bai, barkatu, Matias. Matias del Ascensor. Matias del Ascensor. Mira. Txapeako... Bai, pentsatu dut. Bertan jotzu zuen, bai. Ta Iban, Argentinan bizitzen egon zen urte batzuk, eta etorri zenean, bertako kumbia bilera estiloa asko gustatzen zitzaion, eta festa batean bildu ziren, eta galdetu zion Iban, oie, tal, zautzen zu kumbia bilera, tal, nahi duzu igual zerbait egitea, nire gustatuko litzaidake, tal, eta horrela hasi ziren, nolabait, igual geratzen eta abestiak igual komposatzen hasten. Eta gero zen beste taldekideak. Los Bacanes izeneko talde bateko bi mutiko hasi ziren haiekin. Eta gero Maria kalean aurkitu zuen. Bazegoen kalean jotzen eta hitz egin zuten, eta ari naiz kumbia bilerako talde bat sortzen, pues ni jotzen dut perkusioa, tal, afrikar perkusioa jotzen du, eta hasi ziren. Etxe batean, ideiak partekatzen eta besteak sortzen. Begira, eta besteak sortzen, eta kumbia ez delako genero batean, hemen badirelako gauzak ez, ze bai entzuten da kumbia, ez, hori, klasiko xamar, que levante la mano entzun dugu, bide bat ez, hori esan behar entzuleari, baina badira elementu batzuk, ez, badirenak gaur egungo tendentziakoak, baina era berean dira oso zaharrak, ez, soinu batzuk eta badira, ez dakit, nik onartu behar dut, nik hijituei ikasitako soinuak dira horiek. Gauzak diren bezala. Nik nonbait ikasi baldin badut eta soinu horiek, teklatu soinu horiek, kalea, niretzako dira kalea eta hijitoak. Ez dakit zuei ere, hasiera batean, mundu horretatik etorritzen ezkizuen, soinu horiek. Ze, akaso hemen Gipuzkoako kontua da, eta ez da, egia da plaza taldeek eta ere erabiltzen zituztela, Baina, ez dakit, karo, zu Bizkaian ez dakit, lekeitiora... Bai. Egia da hor, mitiko, akerra igotzen zala... Hori ba, soinu hori. Tekladillo soinu hori egia da bai flamenkoan da, rumbillan asko erabilidan movida bat alatak. Kumbia, menik uste leku berrineti datorrela, direla soinu azkenean eskuragarriak, merkeak, tekladillo merkeak, soinu hori, estetika hori da. Piskat kutre, hori, baina gero kriston musika egin aldala horrekin baita. Hori da demostratzen dena, ez? Ez dela behar, ez dakize, errekurtso klase... Gaur egunak aso zailagoa izango da, soinu hori lortzea,
Ez? Bai. Ze teklatu horiek bilatzea ez da inerreza izango. Oin fijo supergaresti dauzela Wallapop-en vintage. Elementuren bat edo beste agertu da, ez? Azkeneko denboratan, Wallapopen eta bapatean hor basuretara botatzeko preste duena, zaborretara botatzeko preste duena, bapatean konturatu direla, hemen 1.000 euro atera ditzakegu honekin. Ez dugu horatzen gailu hori, baina ez badakizuen gailu bat badago, Casioren zera bat, gailu bat, elektronika egiteko erabiltzen zena, eta menostatuta egon zena, eta mapatean berriek 900 euro horrela bai dute. Gertatzen diren bitxikeriak, ez? Baina, bueno, hor badago batetik hori, elektronika berezi hori badagoelako, baina gero, gitarretan eta efektu batzuk ere sartu dira. Hor jaztek, eta ekoizleok izan duzuen errua, ze, bueno, zu eta tarimak kendu, biak ibilizarete, ekoizlean. Eta ez dakit hor, ekoizle kontuak izan diren, edo, bueno, gitarran, ez, Javier Ruiz, ibili dauk errazpaldin manaiz. Bueno, txolarre, ez? Hora esan behartzaio. Ez dakit arek sartuta zituen efektu horiek. Ez dut oroitzen egia esan. Baina, kantu honetan, bai, guagua dauko igual pixkat, ez da? Bai, hori Javik, ja pixkat, bueno, kumbian asko da kontrak egitea, regetik horti datorna, eta berak soinu asko landuta ekarritu, bai, beste batzutan bai sartu dugula eskua, utzi gaituena, ez? Ba, mena, bestea, bai, kasu horretan bai, Javi izan da. Bueno, zuek taldera batu zinetenean, ez dakit dagoeneko kanturen bat edo beste egin dango zen, baina hemen lehendabizeko que levante la mano diona, ez? Batetik sentimendu bat badago, ez? Baina arnaz luzea eta fundamentu gutxi. Ez, arnaz luzea behar dela, da, prestatu zaite parrandarako, nola baita hori esaten ari da, eta fundamentu gutxi, bueno, fundamentu gutxirena, nahiko agarria da, txantxa kontuak badirela, gero txantxatik benetakotan ez dakitzen bateren dagoen, ze, claro, Raimundo el Canasteron ere gauza antzeko agertatzen zen, ez? Txantxa, baina gero, bueno, bietatik dagoela, ez? Baina, ez dakit, nola izan da taldera batzea? Grabatzea? Taldera batzea. Taldera batzea. Ba, ez dakit, nire kasuan, egia esan, harritu nau, igual kasu honetan bada pizka txantxa, oso antolatuak dira zentu askotan, Excel asko eta egiten da, rollo, wow. Nire otzkat horrelakoan, baina espero neban, holako gehiago. Bai, alegia, nondik abiatu zen ikusita taldea, ez? Akaso ikusi zitekela kaotikoago izan zitekela den, ez da? Bai, iri harritu zait, asko antolakuntza. Bai. Oso antolatuta eta gainera entsaioetan badago ja dinamika bat oso finkatua, bai. Pues igual hasten da Inigo zerbait kantatzen, hartzen du gitarra, eta besteak ja badakite zein da haien partea, eta zer gehitu dezakete, oza, dago ja... Begira. Hori bada, ez? Nola baitere eskertuko da, talde batera sartzezarenan horrela, ez? Bueno, zuk zure rola aurkitu behar, hori izango da zailena, horrez? Bai. Ze gainera zuei, parterik, esango dugu komplikatuena kaso egokitzen zaizuela. Edo komplikatuena edo zama handien hartu behar duzuela kantuetan, delako oinarri errindikoa pion gainean doa. Bai. Begira da, bajo la bateria. Horregatik, eta nola, zuen artean, ondo konpontu zarete lehenunetik? Bai. A ber, ensaio bat egin dugu batera. Begira. Bai. Ila bete galitzen zaigu lehen kontzerturako, eta orain elkarrizketa gero daukagu ensaio bat. Ensaio daukazu. Bai, baina konfiantza plenoa oso ondo irtengo da, eta hori beti, konfiantza. Ze estilo honetan, bueno, batek egon behar du oso adi erritmoa ez galtzeko, esan edot, perkusionista zarin ez kasu honetan, Ze elementu pila bat sartzen dira, eta adi egon behar da ez galtzeko, eta bestak egon behar du oso adi, akonpasatuta joan, baina hor joateko, ez da? Metronomo bat bezala joateko. Instrumentu gogorrak dira, estilo honetan. Bai. Bai, disfrutoiak bai, pero begein punto hartuta, dena, bai. Divertigarria da, oso estilo divertigarria. Bai. Batera jotzen dugunean, da fiesta. Ez que da, sentsazio hori, bai. Da, pues, dantzatzen dugu, mugitzen gara, eta da, pues, buen rollo. Bai. Bueno, bigarren kantu moduan, Cumbia de las Galaxias dator, hau, nori sartzen zaio ideia hau buruan, edo kantu bat dago eta gero ematen zaio buelta, bueno,
garbi Star Wars, ez? Hor dago. Zer da, leitmotifa Star Wars da, edo gero batema konturatzen da eta keinu hori sartzen da? Jarri digute, txibatu digute. Bai. Izan zela, literal, hasierako fumada bat, tipo, grazia egiten ziela jartzea Star Warseko personaiak kumbia dantaten, euren buruan irudikatea, pues Star Warseko personaiak hor kumbia hortik bota pixkat. Ados. Gero Arturito edo R2D2 edo R2D2 entzuten da, hori ja gerora sartutako zerbait izango zen, ezta? Bai. Sampleak ere badaudelako. Bueno, zatitxo bat entzuko dugu, Kumbia de las Galaxiasen da. No te quedes tan solo, ven a bailar con nosotros, sube y vente a mi barrio, con el alcohol milenario. Bueno, entzuten dira alako ez, txisteak edo letrak egiterakoan. Nola izaten da letraren prozesua badakizue? Nola egiten dituzten letrak? O nola egin dituzten disko honetarako? Normalean, taldekide batek ekartzen du zirriborroa, ez dakit, Iban abeslaria. Pastor. Eta Inigo idati dute bastante. Ados. Ni dakidanagatik, hori, etxetik igual ideia ekarri, batzuk lokalean bukatzen dira gero, incluso letra, baina beste asko etxetik ja egitura eta letra idatzita lokalean arregloa gehitu. Zuei letrak esplikatu dizkizuete? Bai. Eta hortaz galdera da, badakizu zergatik Kumbia de las Galaxias honetan asfixia dagoen, zergatik itotzen den? Buah, hori. Nik lotzen nuen, nolabait ere, parranda bateko bero tabernako beroarekin, claro, baina itotasun horrekin. Seguro. Seguro. Parrandarekin lotura egiten bada, normalen asmatuko da, ezta? Bai. Gero, musikalki badu, sentsazio modu bat, ez dakit, bola sentsazio bat bezala hartzen du, ez dakit, lofi puntu bat baduelako baita ere, edo basuan batez ere, hartzen du kantu honek bola sentsazio bat. Bai, hor basua, rollo iluna nahi genion eman kantu honi, eta horrela utzi genuen. Ni gero bai plantean ez dakit pasaba gara, pixkat. Baina pixkat ezberdintzeko kantua bai hau ginen pentsatzen, diskoak uste dut baukola soinu bat koherentea, beti kumbia biera izan da referentea soinuarena, ez dauko misterio handirik bez, baina pixkat emateko bakoitzari bere rolloa, honetan bajoak eukitza indar gehiago, gero badagoz beste batutan bomboa dagona matxakoiago, edo bomboa leunago, kasu honetan bajua dauko korputazko. Hau guztia zuzenera eramateko, ekoizlea orain taldekide izatea, laguntza bat izango da, ezta? Ez du zalantzarik egiten eberitziarrek, Ez batez ere soinuak eta bilatu beharko direlako. Zuzenean, diskoa ordezkatzea ez da beti errez hori dono dakigu, baina, karo, hemen, ez perkusioko elementu guztiak presente gotea oso zaila izango da, adibidez, ezta? Bai, igual perkusioa elektronikoa denez, igual izan daiteke errazagoa, igual gitarrak edo nolabait ambiente hori sortzea, igual izan daiteke zailagoa. Begira. Zuzenean perkusia oktapat da. Oktapat bat, bai. Orduan, modifikatu alda soinua. Bai, eta esan dizu gauza bat, hemen Jola Jodin sartzen dira, akustiko bat sartzen da, eta perkusio mota batek ere, badirudi kasi organikoa dela. Soinuak bilatzerakoan ere, mugara eraman duzue batzutan. Zer organikoa zerrez, gero zuzenan ikusiko da, oktapada, eta hor zalantza guztiak ez, usatuko dira. Baina entzuterako momentu batzutan badirudi organikoak direla batzuk. Hori da, bai, esan dutena, batzuk bilatu dugu rollo desberdinak, elektronikoago, organikoago, da kasu honetan Jola Jodi bai da, letra be zintzoagoa modura da, holan amodiozkoa, barkamen eskonzala, eta organikoago egin dugu bai.
barkamen kantua da hortaz. Nik esker kantu. Ni zalantzan neukan eskerrak ematen ari gote zen. Ez? Claro, zalantzan neukalako maitasun kantua zen edo lagunei egindako kantu bat zen. Ze hor zalantza egon daiteke, ez? Ja, bai. Ni beti maitasun kantu bezala ikusiot. Musikak salbatzen duen pertsona, nik hori ere ikusten dut, Nola, ere musikak salbatzen duela esaten duelako. Hala ere, badago hitz bat ez dudan ulertu, eta ez dakitzu azalduko zen, zergatik Shaolina? Shaolin bat aipatzen du, monje Shaolin bat aipatzen du. Hori esplikatu bizu zergatik? Iker galdera zaiak, Ja. Ikusten du, monje Shaolin, claro, esan nahi dut, monje Shaolinak gauza turbio xamarrak ekartzen dizkidalako gogora, Zuk, monje Shaolin eta albisteak bilatzen hasten baldin bazara, gauza honik ez da agertzen. Eta horregatik esaten nuen, bueno, bere burua ikusten zuen hain ilun, ez? Eta gero horri buelta ematen dio. Bueno, hori... galderak egiteko dauzkazu ez horrein Bai. Bueno, esan dugu, Jola Jodi, hori dela etortzen den hirugarren kantua da diskoan. Ja, kolektibotasun bat hartzen du, ez? Nola baitere kantu honetan, bestetan ere bai ez, baina hemen ja pixka bat koroek eta ematen diote hori. Zuzenean, abestu, zenbatek abesten duzu, Koroak egiten ditugu, bik edo hiruk aparte abeslariak, bai. Hori da. Abeslaria eta hiru korista edo, bai. Lau ahots batean gutxi bera bentsat, bai. Publikoa, noski. Hori da. Ze bilatzen da hori ere, hori garbi dago. Letrak idazterako moduan eta musika gitarako moduan, ere bai. Bueno, entzun nahi dut Jola Jodiren azken zatia, ze deskolokatzen du, Norena da ideia hori. Akorde hori ez da bukaerakoa. Bai. Hori tarimaken du, beste, diren arteneko itzi dugu, eta kantua bai ez beraz izan egiten maketa eta zirriborroa, eta zaman, hau bukatu gara, desberdin beti, txispun, da hori, sartuan nota disonante hori, eta duda gontzan, batzuk hor, sí, pero ez. Da, azkenean, ni horren aldekoan itza, nota horren aldekoa ateratzeko. Bai, deskokatzen zaitu, hori bentsat bai. Efektu hori bentsat lortzen da, eta guzkan pozten zaitu, hori ez dago zalantzarik. Esaten nuen kolektiboaren kontua, ze atzeti dator Kilombo, eta Kilombo badan niretzako lagun arteko ere serki bat. Ez dakitzuek horrela ulertzen duzuen. Bai. Fiesta, lagunak, eta bai. Begira. Gainera, bueno, ez dakit, parranda baten kronika bat bezala ulertzen dut nik, Kilombo, pixka bat horrela ulertzen dut, hainbat gauza eta hainbat elementu aipatzen direlako Iruñekoak, ez? Eta gero badago gauza bat berezia kantu honetan, eta da, kale giroa hartzen duela, kaja sartzen den momentu honetan, kaja bakarrik eta beste guztia uzten denean, kale giroa hartzen duela bat honek. Hori zuzenean ere pixka transmitituko duzuela iruditzen zaitez, esan edot kantu honek badu, venga, guazen ustera eta guazen elkarrekin abestera eta kalean zirkulu batan bagina bazala, ezta? Bai, osea, ez dakit zein den horren funtsa, baina nik uste dut hemen Iruñan daukagola pixka bat nolabait kalean egoteko nabarreria hortaz egiten du abestia, eta nabarreria kalean egon, edaten, lagunekin, eta batzutan badago musika, eta pizkaban nik uste dut sensazio hori, kalean egotea eta bestea denak batera. Bai, ze kaleak, hori bada zerbait, deni gustatzen eguna parranda batez ere. Kontua da, hor ere, ez da egin nola daukazuen, Iruña nola dagoen kontua, orain txentzun dugu, Bilbon, fuera, kaleko musikari guztiak. Iruña ez dakit nola dagoen, bai, entzun da daukagu txarangena mugatu zela, eta hori ere ulerkorra izan daiteke astegure joan eta astegure etorri, hiru txaranga elkartzen baldin badira Aldezarrean, Aldezarreko biztalek ere nazkatuta bukatu behar dutela, nik hori ere ulertu dezaket, baina ez dakit orain nola dagoen kaleko musikaren kontua Iruñean.
Ez dakit egia esan, hori permisoena eta nik uste dut ez dela Bilbo bezalako zorrota, ze bestela hemen begongo zan erreakzio bat, eta Bilbokoa azte zuetan bada entzunez, da musikariak atera dira salatzera, hemen, ni bintat, gertatu da nik atera pauso bat momentuz horretan. Baina bizi da kalean musika oraindik ere? Bai, ez dago asko, baina egunero badago jendea gitarrarekin igual alezarrean jotzen. Ez asko, baina bai, baina permisoekin. A ber, da gero, tabernetan eta jodido, ez dakit. Adibidez, nik jasa ikasi neban hemen, da Garazi taberna dago mitikoa. Bai. Pero jasa eta jartzen, baina euki ditu mobidak bega, desibelioak, oztopo asko egin alizateko, eta hori, ulertzen da, bizilagunak eta egon behar dela kontsentsu bat edo adostasun bat, baina leku horretan hasi garela musikariak martxan, eta leku horrek barik ez da zela gero Navarra arenak edo lako lekuak, ez? Orban. Eragatados. Oraindik ere zorionez Garazik, ez? Bere alduen neurrian segitzen du, eta oraindik ere ez, Iruñera ikasketak egiten joten diren askok, ez? Bere proiektuak bertan aurkezten dituzte, hori ere, ez? Ikusi ditugulako, urtez urte agertzen diren gauzak. Bueno, kilomboa, zuen artean, taldean sartu zaretenetik, kilombo asko? Baten bat. Gutxi. Gure gustorako gutxi, orain hasiko gara, bira hasten dugunean, espero, beti ere izango da baten bat akaso arduratsuagoa besteak baino, ezta? Edo ez? Kasu honetan denak baina berean zaudete. Arduratsuago diot, parranda gutxiago egiten duena, Edo kontrakoa, baten bat izango da destakatzen duena, hori ere on daitekelako, bi aldeak badaude. Bueno, gustatzen zait, kantoen ordena pixka bat, jola joditik pasatzen gara Kilombora festara, ez? Eta festatik pasatzen gara festa bukaerara solo karne kantuarekin, kantu honek asko flipatu didala esan behar, entzungo dugu zati bat. Que te quitará el hambre. Ya no me necesitas y prefieres salir por otros restaurantes. Dile a tu menú del día de la alta gastronomía que no podrá hacerte tan feliz. Porque cuando cae la noche, los cubatas, los reproches, tú te acordarás siempre de mí. Solo carne, tú te acordarás siempre de mí. Solo carne, soy tu tentación pakistaní. Bueno, ez dakit zergatik, honek, zati honek, riff honek, ekartzen dit beste zerbait burura. Bada beste zerbait, edo besterik gabe kasualitate bada, eta estilo konkretua, ze pixkat italiara eramaten hau berean. Bai. Referentzi bat izan zen hor, bai, tipo mandolina soinu ateratzea gitarrari tremolo. Tremolo batekin, ez? Bai. Egita. Bai, badu, kantuak xarma du, ez dakit, desberdina da, besteekin alderatuta, gero akordeoia ere sartzen da, ez? Eta, ez dakit, esan duzak kumbia bilera, baina ni pixkat kolombiara ere eramaten nau pixka bat, ez dakit akordeoia den, zer den, kantu honek zerbait berezia badu, eta ja, basuarekin egindako lan guztia, ez? Autotune puntu bat badu, ahotsak, momenturen batean, Bai. Pizka oso bat dago autotune pizka. Bai, baina orokorrean ez da gehiagia akaso nabaritzen, eta hemen momentu batean akaso nabari zaio,
zati txiki batean, Hau da, oso sotil erabilita dago autotune ere. Jak. Eta gero, hemen, zera, letra, ez? Paralelismoak nola dauden eginda, ze, karo, ulertu daitekera batera edo bestera. Gauak kebabarekin bokatu behar dira. Pikantea da bestia, ez? Bada bitxia, ez? Metafora kuriosoa da, ez? Gaueko amodioen odolako, pues, bueno, oso ohikoa da norik gau bukaerako kebab horrekin, metafora bat egitea, da hortxe. Esan dugu, kilomboaren bukaera, ez? Nola baita ere, ez? Bueno, ez da bukaera txarrena, Okerrago bukatu. Okerra izango zen altrebes izatea, ez? Solo karnetik kilombora eta jola jodira pasatzea. Okerrago izan daiteke hori, ez? Kontuatu badu ordena bai. Bueno, atzatik datorren kantua berriz da Bonbon, eta hemen ja, hau single moduan etorri zen, gauza desberdin desente daude, batetik zintzarria. Ez? Ja, zintzarria sartzen da, hor. Bada protagonistetako bat, kantu honetan. Eta gero, momentu batean, perkusioa reggaetoi itxura gehiago hartzera pasatzen dela, kumbia baino, ez da? Bai, eska bat jugosoagoa, bai. Zuretzako hori zer da, jolasaren parte bat gehiago? Bai, hori da. Niretzako bai. Bai, pixka bat jolastea, ezagutzea, bilatzea, bai. Kantu hau adibidez, badakizuen nola konposatu zuten, ze xehetasun pila bat ditu. Gero ez dakit produkzio kontuak izan diren. Detaile pila bat ditu, agertu desagertu, elementu hau, gero bestea, gero ez dakit hau zuzenean zerbait disparatuko duzuen edo ez, ze bestela oktapada txikitxo geratuko zaizue kantu honetan. Bai. Hor letraren, onomatopeia. Bai, letra, bueno. Tintin, ban, pistola bat, kanpaitxo bat. Hori, behin letra eukigen dunean izan zen, hemen guai geldituko zen justo super onomatopeikoa da. Bai. Ritmikoa orduan hor sartea soinu horrek, eta oso guai gelditzen zen, eta hori, zuzenean ez du kontemplatzen sartzea. Bestela beste bat, beste oktapat batekin jarri berrakazu ez. Dena ondo egin alizateko. Bai, badago, esan duzuna ez, gauza horiek badaude. Gero, badago baita ere fonetika horretan, ez, ez dakit, kantatzeko modua ere berezia dela. Pixka bat, ez dakit nola esaten den, da, axola gabe puntu bat ematen dio guztiari, ez? Hemen nago, pixka bat, jostari ahotxean ere, ez da? Bai, arrastratuago, tipo... Hori. Igual, reggaetik eta dancehalletik hartuta ton hori grabea... Begira. Bai. Begira. Neriko horatu dit, rap klasiko bat ere zatiren batean, ez dakit norena zen, baina P.I.M.P. zen kantua. Eta hor P.I.M.P.ren estrofa, eta hemen dagoen estrofa batek ekartzatzea gora eta esaten duen estraz. Badu baita ere mundu horrekin ere lotzen duen pixka bat. Ze, ez dakit, taldekideak, beste taldetan eta bai, baina doinu musika urbanoetan eta ibilitakorik bada? Hau da, rapean eta horrelakorik ibilitakorik bada? Ez, rapetik eta gehiagiz, saleak igual bai, baina... taldeak eta ez dituzte izan mundu horretakoak. Letra honen egiteko moduagatik galdetzen duen batez ere, ze oso gisa horretako hemen abilizia behar da. Hartu, txopeatu, baina txopeatu letrekin, eta lortzen diren gauza natural horiek egin ahal izateko. Bueno, baita ere, esango dizuet, lehen Kolombia esan duela, eta kantu honetan ere bai, pixkat Juanes ere ekarri dit gogora, ez dakiz zergatik. Bai. Karo, gauza Juanes gaur egun, eta Juanes zertzen. Eta tartean bidean zer egin dituen, kontuz, Nik tipo horri badiotolako errespetu bat. Ezagutzen, gaur egun ezagutzeot. Claro. Entzugot, Juanes. 2004ko disko entzute baldin bada, hor badaude gauza
Hora, interesgarriak tartek esatu zu, ostras, honek, uste baino gehiago esperimentatzen zuen, eta ez, geratu gana bere lau tontakeriarekin, baina, bueno, ekoizle potoloak izango zituelako inguruan arek ere, Claro, Kolombiako, ez, esportazio hori ere, bai. Sarasate kantua, bueno, hau musika eskolari erreferentzia eginaz, ez, nolait ere kontserbatorioari erreferentzia eginaz, hortik hasten da? Edo Sarasate pasealuko azari gara? Sarasate, bai. Bueno, Sarasate da Iruñako pertsonai famatuena. Da violinista bat, jotzen zuen Plaza del Castillon, jotzen zuen balkoian. Ados. Bizi zen San Nicolás kalean. Ados. Eta hasi zirenean, etakin nor bizi zen kale horretan, justo Sarasate bizi zen, uste dut bloke berean. Ados. Eta orduan, hasi ziren, pues, hitz egiten izakit, zari ziren egiten, eta izazuten ideia, Sarasate, aparizion... agerpen bat, bai. Sarasateren etxean. Bai, hori da. Eta... Nolabaiteko aparizioa Sarasate esaten die, jo behar dutela kumbia Iruñan, eta horrela izen duko abestiaren ideia. Ados. Begira, gauza bitxiak. Gauza bitxiak eta interesgarriak, era berean. Begira, kumbia klasikoa da berriz ere, kumbia klasiko horau da. Piskat bidea egin eta berriz ere klasikoagoa den zerbaitetara pasatzen gara, edo nire irudipena behintzat horrela da. Karo, letrak esaten du, esan zegoten kumbiak etzakala biderik, eta kontrakoa gertatzen ari da. Ze uste dut, agenda oso betea dauka zuela hemendik eta aurrera begira, ezta? Bai, hori da. Osa, kumbia, talde asko, ez gu bakarrik, talde asko egon dira azken aldean, olako estiloa jorratzen, bai kumbia eta estilo, Latinoamerikako beste estilo, bai. Bueno, hemen kasualitatea handi bat gertatu dena izan dela, goxuen salsak eta zuok batera atera duzuela egun berean atera duzuela lana, portadak ere oso psikodelikoak izan direla bienak, batzuk salsa gehiago jorratzen, beste kumbiara, ez, baina bitxikeri hori ere gertatu da. Bai, egun berean. Dani portadarena justo atzo goxuaneko batekin hitz egiten, da, hori, egun berean atera dugu, da, ez neukan ikusita haien portada, da. Da esanen, tu ikusi portada, cabrones, Osa, hitz egin gabe, ez dakit, diseinatzaile desberdina. Hori ba, gertatzen diren kasualitateak, ez? Hori ere, bueno, kasualitate politak, ez esango dugu, Bueno, kontzertuak esan duzu, bira hasten duzu, datorren hilabetean, bueno, zenbat, ez dakit datak eskura baitu zuen, edo buruz gogoratzen dituzuen? Daukagu apiriak 11 Donostin, daba. Apiriak Iruña azten gara topagunen. Bale. Topagunan, hori da. Bai, 11 Donostin daba, 17 Iruñan, Indaran, eta gero bat-batean jaialdian egongo gara Gasteizen. Hori da, hor ere bai. Antzokian, Maiatzak, 28 uste dut osteguna hor daukagula, bai. Hiriburuak egiten ditugu, eta gero ja herrietan udarako hor gabiz antolatzen pixkatu da. Bai, antolatu beharra badaukazuela hori. Zerbait txibatu didate, horregatik esaten nuen, esan didatenean zenbaki bat eman didate, eta esan dut, kontuz, horregatik justu, ez? Esan duten kumbiarekin etzegoela biderik, begira. Horri gero kartela erakusten diozuenan, bueno, hau da gure aurtengo lehendabiziko diskoaren, ez, irterako datak hauek ditugu, akaso kontrakoa pentsatuko du. Andoni kantua, bueno, jostariagoa, hau da, jostari xamarra geritu zait, baina hemen galdera da, nor den Andoni? Karo, nire leheno Sarasate ez dut pentsatu nore, Andoni zari zarete, bate bat izango da Andoni, ez da? Bai. Bueno, Andoni da, bueno, haiek deitzen dute txistorrin, agertzen da hitz hau abesti honetan, eta txistorrin da, mutiko bat, saiatzen dela dantzatzen edo igual nolabait festan parte hartzen, baina da hor bere edariarekin geldi
Eta da, pues igual, hemengo mutiko prototipoa igual. Bai, barra fija egiten duen horietako bat, ezta? Ez dira guztiak horrela, baina... Ez, baina hori Euskal Herritik kanpora joaten zarenean, eta ikuste bat baduzu kuadrilla bat osorik sartzen. Eta zuzenean barrara badoaz, ez dago zalantzarik nondi datozen. Hori, baina nahiko ageriko izaten da, eta normalean zer edateko eskatzen duten ere bai, ez? Hor ere askota izaten da. 8 kaina eskatzen baldin badituzte, eta denak batera sartu da dira, eta barran baten batzuk, jazta. Ez dago zalantzarik. Ja, kalemotxarekin ere, ez, baina esan dut, nahiko klasikoa izaten da joera hori, eta hori hemen ere ikusten da. Geroz eta dantzariagoa gara ere zure ustez? Bai. Uste dut baietz. Zuk ez dakitzen pesatzen duzun, Iban? Nik uste beti egon dala arroi hori, ez? Baina, oin estiloak igual zabaldu dira pixkat, bai. Ez dakit, baina. Nik ez dut uste oraingo gauza da nira, orain gu kumbiarekin edo, badator aspalditik. Bai, baina dantza egitearena? Dantza egitea, ja, ez dakit. Nire zalantza dukat ez, errexena esatea baiet, baina nik uste, Hende parrandazko egiten zirin da. Ez dakit, trikitixa marabia bada, hemen. Hori bai, dantza soltean eta bai, hori bai, baina gerria mugituz, txistorrina izan gabe alegia. Gerria igual bai. Hortara ninduan, ez dakit, ez? Lotxak galdu ditugun edo ez, urte batzuk bai, ja, parrandan ikusten direla dantza, baina, karo, bestelakoak ere asko ikusten dira. Gerritik bera bai, erosten dizuto dira. Gerritik horra egitea, ez? Beso gora altxata aritzea. Hori akaso horren gehiago kostatzen zaigu, kontuz? Bai. Efektu hori ere gertatu da, noizpait, Segurentan ze plazatan uste mugituko dela, ez? Harinari bat edo fandango batekin eta gaur egun jende asko lotxatuago hori dantzatzerakoan ez dakielako. Ez? Ze hori ez da galdu, egin beharko kumbia harinarin bat. Mira, kontuz, ideak hartu hemen. Entzun ezagu zati bat. Y ahora no para de perrear y no hay más que verlo de farra en farra, sí. Es un perrito malvado más y cuando Andoni viene caliente lo baila toda la gente. Andoni baila con todas las pibas, todas las manos arriba. Y lo que piensa le importa un carajo. Menea, se tajo. Si tú también quieres ser así, no me seas chistorrín. Galdera erantzun formula hau baita ere oso ona publikoak parte hartzeko, ez? Hau ja ikasten duen enean jendeak, bueno, izango da festa itzela, ezta? Inork ez du nahiko Andoni izan. Nik uste dut ez. Una más, Bob Marley. Ez dago ez beste azalpenik, ezta? Hau nori bururatu ditzaion. Ez dakit egia esan, ez dakigu. Ados. Hor dago. Bai, ze bitxia da, ze desagertzen da, baina agertzen da. Esan edut. Hau zan, hori, uste dut izan zala kontzertuetan hasi ziren jotzen, enbede beste bat eskatzeko momentu inkomodo hori, ez? Norberak pixkat esan, una más, momentu hori kendu publikoari, ez? Egira. Eta hasi ziren jau entzaiatuta zuten edo improvisatzen hasi ziren, badakizu hori? Dakit. Zer, kontuz, esan duzun posturan, akaso batek hasiko zuen da, venga, nik hasiko nahi zen jotzen... Izan zara, kontzerturen baten fijo norbait hasi zara. Basuarek eta bestek segi eta atera, eta gero ja kantu egin, ez? Hori ere, gerta daitekelako. Bueno, badago nola ere lotura que levante la mano eta honen artean, nik ikuste du pixka bat, baina hemen galdera da, noiz izaten den azkena. Zekar, hemen, una más, kantu azarri gara, bat gehiago. Baina ulertu daiteke baitere azken trago bat, ez? Eta noiz izaten den azkena. Azkena erabakitzeko zaila izaten da hori, Bai. Erabaki importanteak. Kontzertu batean, oraindik ere inkomodoa da? Bat gehiago eskatzen duten une hori? Ez, nik ez dut uste. Justo sedientos moduko talde baten gana pizkate parranda giroa eta ez. Zerbait serioagoa bada duda hori batzutan igual egoten da, ez? Ze diot, batzuen tendentzia izaten ari da, hasieratik esatea ez dago bat gehiago. Ez da bat gehiagorik egongo, eta
Ez eskatzen hasi, ez? Tendentzia hori ere sortu da azkeneko urteetan. Bitxia. Bakoitzak ez, a ver. Bakitza bere erara. Bueno, portada aipatu dugu, eta portadan protagonistatakoa Txakur bada. Eta gero, dator, Pintxoren bertsio hau. Esaten da, Txakur gaiztoa dela. Ez dakit ari garen olako, zera, bigarren mezu bat zabaldu nahian edo ez. Kantuaren historia da taldearen logoa, Sedientos de Cumbia, Txakur bat izan da zerat. Txakur gaizto bat, o ez dakitze, erretzen edo. Beak ez da rollo namaten du barkatuko jazu, Txakur hori nik ikuste dut, eta da Txakur on bat. Hau da, etorri ona Txakurtxo, zentzako delakoa, Orduan, dago kumbian, kumbia biera kantu bat, Perrito Malvado dago bat, bai. Damas gratisena usteot. Da, Iban abeslaria zeukan ideia, logoaren Txakur hori ateratzeko kantu bat, ez? Ados. Da, orduan urten zan ideia hartu Perrito Malvado, euskeraz pintxo, eta hor mix bat egitea, eta teoria egitatzea. Eta dago referentzia bai, Damas gratisen tiro. Ados. Dago kantu bat, tiro, pintxo, sapo. Ados. Hiru referentziak hartu, koktel, da, venga. Hor urten da, pintxo. Nork berharmonizatu zuen kantua? Hori nik egin eban, Ibanen ideiatik, esan zidan, a ber, hauek hirurak, venga, dale, Iban. Horra, urten zan bai, dago harmonia aldaketaren bat. Maiorretik minorretara pasatzen da, ez? Maiorrera. Hor jolas hori badago. Eta gero, azken zatian badago olako txopeo moduko bat baita ere. Ez? Azken zatiz, azken saldiak hartu, editatu eta pegatu moztu eta itxatxi, ez? Olako kopiatu eta itxatxi badago, ez da? Bai, izan daiteke, bai. Esko gustatzen hori, ja ekoizleak ere zuenan oroitzen, ja marabila bihurtzen. Entzengo dugu zati hori. Jolastu nahi badu. Hortxe, azkeneko 3 esaldi horiek, ez? Nik esango nuke dagoela hartu, eta txek, pegatu. Ez dakit, grabatu etzen horrela grabatuko, baina gero editatu, piskat, horrela, horrelako jolasak. Ekoizleak bere jolasak egin ditzal, ez da? Hori, sekretuak. Bueno, azken kantura iritsi gara, eta esan duguna, ez? Bueno, diskoaren edizio hori, ez, fisikoa, psikodeliko xamarra izan dela. Zergatik psikodeliko xamar koloreetan eta hain deigarri egitearena? Hasieratik hartu zan, bueno, hau, pizkat, irudi rolloa ez, orain taldeentzako superimportantea dela, irudia, marka, horre basak. Hasieratik hartu zan, hori, ostadar edo kolore paleta hori, portada guztiak izan dira, askotan Txakur bat, eta kolore paleta hori. Eta diseinatzaileari usteot jarraibide horrek emonjako zela, eta berak eginda bera pizkat, erroi horretatik kolore txua, eta arroxa, lila hori pizkat eramaten gaituela psikodeliara, ez? Ados. Roi hori, bai. Bueno, ez dakit edizio fisikorik izango duen diskonak? Ari gara, lanean hor badago ideiaren bat, eta, nik uste baiet, aterako dela, eta formatu berezitxo bat prestatzen dabiltza, bai. Ados. Bueno, itxaron beharko da. Hilabete barru, gehiago. Izenburua desbelako, ideia da vinilo izatea. Hor rutziko. Vinilo. Bai. Claro, vinilo para cuando haya bien de sed, claro. Hori da. Bien de sed dagoenean, bueno, egarriz dagoenean, vinilo, ardotxo bat. Bueno, ideia bezala, kontzeptuetan, hor jolasian ibiltzen zarete behintzat, kontzeptuekin eta ez musikarekin soilik, baizik eta esan duzu ez, batzutan ideia zoroak etortzen direla, ja, bueno, baina ideia zoro hori gehiago forma eman bertzaile eta asmatu egin behar da,
Bueno, azken kantua, hau dator, LBLG, hau ere gustatzen zait, nola dagoen idatzita, LBLG, akronimo bat, gero mantra bat, ez? Hemen bai dagoela grano puntu bat, 808 da, oker espaldiman naiz, baina agudoetan, hau ere ez da oso ohikoa, 808 agudoetan entzutea, eta gero filtroaren erabilera eta azken draman pasa. Hau da koktel, hau bai dela koktel bat. Ezta? Bai. Hau tarimak enduke produzitu eban, eta hori, ideia izan zen, diskoa izteko egitea, bueno, baina, entzun da gero 10 kumbia, ez? Norbaitek ez. Kantu eta gero, dena dilea kumbia, egitea zerbait desberdina, ez? Bai. Eta horregatik hor draman basa, kumbia azten da, baina eramatea beste toki batera, eta amaitzea pixka desfase, diska eta... Eta diska, eta ziurrenek kontzertua ere, bai. Bai. Ze kontzertu izteko modu bat bada. Horrelako kantu bat, eta gero, vinilo edo dena delakoa etor da bila. Bueno, esan dugu moduan, segituan, hila eta barru izango da, zuek zuzenean ikusteko aukera, disfrutatu ezazuela, eta bueno, nik esango duten, ni zuzenean ikusi nuen, etzen akaso ordurik zerena, ez? Etzen ez gaua, etzen ez parranda giroa, ez ezer, baina mundu guztia divertitzen ari zen. Eta nik uste dut horrek ja zerbait esaten duela, beraz, bueno, disfrutatu ezazuela bideaz, eta ziur, jendeak ere disfrutatuko duela. Mila esker, ikusiko gara hortik. Ondo izan! Aio! Lo bailamos, lo gozamos, llegaron sedientos de cumbia. Lo bailamos, lo gozamos, llegaron sedientos de cumbia. Lo bailamos, lo gozamos, llegaron sedientos de cumbia. Lo bailamos, lo gozamos, nos vamos sedientos de cumbia. La